Azkaindarrak dantzarako hainbat pausu ikasi beharko ditugu. Ezkerta eskuin, erdizka, jauzi, dobla, luze, ebats eta pika. Ezkerta eskuin pausua ikasten hasiko gara. Ezker pausuan ezkerretara biratuko gara. Eskuineko oinarekin hasita hurrengoa egingo dugu. Eskumarekin pausu, ezkerrarekin zapaldu, aurrera eta itxi. Berriz egin dezagun, eskumarekin pausu, ezkerrarekin zapaldu, aurrera eta itxi. Dena azkarrago eta jarraian, pausu, zapaldu, aurrera, itxi. Berriz, pausu, zapaldu, aurrera, itxi. Eskuin pausuan gauza bera egingo dugu, baina kontrako aldera eta kontrako oinarekin. Ezkerrarekin pausu, eskuinarekin zapaldu, aurrera eta itxi. Beste behin, ezkerrarekin hasita eskuinara biratu. Ezkerrarekin pausu, eskuinarekin zapaldu, aurrera eta itxi. Dena jarraian eta pixkat azkarrago. Pausu, zapaldu, aurrera, itxi. Berriz, pausu, zapaldu, aurrera, itxi. Ezkerta eskuin jarraian egiteko eskatuko digute askotan. Pausu, zapaldu, aurrera, itxi. Pausu, zapaldu, aurrera, itxi. Berriz, eskuineko oinarekin, pausu, zapaldu, aurrera, itxi, pausu, zapaldu, aurrera, itxi. Pixkat azkarrago, ezkerta eskuin. Pausu, zapaldu, aurrera, itxi. Pausu, zapaldu, aurrera, itxi. Berriz, pausu, zapaldu, aurrera, itxi. Pausu, zapaldu, aurrera, itxi. Eta eskuinta ezker, kontrako oinarekin hasita izango litzateke. Pausu, zapaldu, aurrera, itxi. Pausu, zapaldu, aurrera, itxi. Berriz, ezkerrarekin hasita, pausu, zapaldu, aurrera, itxi. Pausu, zapaldu, aurrera, itxi. Pixkat azkarrago, eskuinta ezker. Berriz ere, pausu, zapaldu, aurrera, itxi, pausu, zapaldu, aurrera, itxi. Behin ezkerreta eskuin pausuak ikasita, erdizka pausua ikasi dezagun. Eskumako oinarekin hasita, 3 pausu aurrera emango ditugu. 1, 2, eta gorputza pixkatxo bat biratuz 3. Zapaldu, pausu bat eta atzean itxi. Beste aldera, gauza berdina egingo dugu, baina ezkerrarekin hasita. 1, 2, 3, zapaldu, pauso bat eta atzean itxi. Goazen errepikatzera. Eskumako oinarekin hasita, 1, 2, 3, zapaldu, pausu bat eta atzean itxi. Eta ezkerrarekin hasita, 1, 2, 3,
zapaldu, pausu bat, eta atzean itxi. Erdizka pausua 4 aldiz egiteko eskatzen digutenean, erdizka 4etan deituko diogu. Froga dezagun orain erdizka 4etan. 1, 2, 3, zapaldu eta itxi. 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 Jarraian jauzi pausua ikasiko dugu. Lurrean V letra imaginatuz, honen erdian kokatuko gara. Eskumako oinarekin hasita hurrengoa egingo dugu. Atzera, zapaldu, aurrera eta itxi. Eta ezkerrarekin, atzera, zapaldu, aurrera eta itxi. Errepika dezagun. Eskumarekin atzera, zapaldu, aurrera eta itxi. Eta ezkerrarekin, atzera, zapaldu, aurrera eta itxi. Beste behin, atzera, zapaldu, aurrera eta itxi. Eta atzera, zapaldu, aurrera eta itxi. Bukatzeko, dobla pausua ikasi dezagun. Beste norabidean eta ezkerreko oinarekin hasita hurrengoa egingo dugu. Pausu 1, 2, 3, zapaldu eta itxi. Goazen berriz egitera. Pausu 1, 2, 3, zapaldu eta itxi. Berriz. Pausu eta 1, 2, 3, zapaldu eta itxi. Azkena. Pausu buelta 1, 2, 3, zapaldu eta itxi. Luze pausua oso sinplea da. Aurrera 2 pausu ematea besterik ez da. Behin 2 pausu hauek emanda, eskumako oina libre geldituko zaigu hurrengo pausua egin ahal izateko. Beste norabidean gauza bera da, baina ezkerreko oinarekin hasita. Oraingoan, ezkerreko oina geldituko zaigu libre, datorren pausuarekin hasteko. Hurrengo pausua ebats da. Eskumako oinarekin hasita hurrengoa egingo dugu. Eskuma, ezkerratzetik, eskuma, zapaldu, pausu bat eta itxi. Berriz, eskumarekin hasita, eskuma, ezkerratzetik, eskuma, zapaldu, pausu bat eta itxi. Beste behin, eskumarekin hasita, eskuma, ezkerratzetik, eskuma, zapaldu, pausu bat eta itxi. Pixkat azkarrago egiten saiatuko gara. Eskuma, ezkerra, eskuma, zapaldu, pausu bat eta itxi. Pausu hau borobiltzeko hasieran saltotxo bat emango dugu. Froga dezagun. Eskuma, ezkerra, eskuma, zapaldu, pausu bat, itxi. Eskuma, ezkerra, eskuma, zapaldu eta itxi. Pausu hau ezkerreko oinarekin hasita ere egiten da. Ezkerra, eskumatzetik, ezkerra, zapaldu,
pausu bat, eta itxi. Berriz, ezkerreko oinarekin hasita, ezkerra, eskumatzetik, ezkerra, zapaldu, pausu bat, eta itxi. Beste behin, ezkerraekin hasita, ezkerra, eskumatzetik, ezkerra, zapaldu, pausu bat, eta itxi. Pixkat azkarrago egin dezagun. Ezkerra, eskuma, ezkerra, zapaldu, eta itxi. Gogoratu, hasierako pausuan saltotxo bat eman behar dela. Ezkerra, eskuma, ezkerra, zapaldu, pausu bat, itxi. Ezkerra, eskuma, ezkerra, zapaldu, eta itxi. Hurrengo pausua pika da. Eskuma atzera, zapaldu, ezkerra atzera, zapaldu, pausu bat aurrera eta itxi. Berriz, eskuma atzera, zapaldu, ezkerra atzera, zapaldu, pausu bat aurrera eta itxi. Azkena, eskuma atzera, zapaldu, ezkerra atzera, zapaldu, pausu bat eta itxi. Pika pausua ezkerreko oinarekin hasita ere egiten da. Froga dezagun. Ezkerra atzera, zapaldu, eskuma atzera, zapaldu, pausu bat eta itxi. Berriz, ezkerra atzera, zapaldu, eskuma atzera, zapaldu, pausu bat eta itxi. Berriz, ezkerra atzera, zapaldu, eskuma atzera, zapaldu, pausu bat eta itxi. Ikas dezagun orain ebats pausua. Eskumako oinarekin hasita hurrengoa egingo dugu. Eskuma, ezkerratzetik, eskuma, zapaldu, pausu bat eta itxi. Berriz, eskumarekin hasita, eskuma, ezkerratzetik, eskuma, zapaldu, pausu bat eta itxi. Beste behin, eskumarekin hasita, eskuma, ezkerratzetik, eskuma, zapaldu, pausu bat eta itxi. Pixkat azkarrago egiten saiatuko gara. Eskuma, ezkerra, eskuma, zapaldu, pausu bat eta itxi. Pausu hau borobiltzeko hasieran saltotxo bat emango dugu. Froga dezagun. Eskuma, ezkerra, eskuma, zapaldu, pausu bat, itxi. Eskuma, ezkerra, eskuma, zapaldu eta itxi. Pausu hau ezkerreko oinarekin hasita ere egiten da. Ezkerra, eskumatzetik, ezkerra, zapaldu, pausu bat eta itxi. Berriz, ezkerreko oinarekin hasita, ezkerra, eskumatzetik, ezkerra, zapaldu, pausu bat eta itxi.